Zoritxarrez, martxoa ere euskararen kontrako epai batekin amaitu dugu. Oraingoan Eusko Jaurlaritzako Hezkuntza Sailak garraio zerbitzuak, ikastetxetako garraio zerbitzuak emateko esleitzeko ezarritako hizkuntz klausulen aurkakoa izan da, hain zuzen ere baliogabetuz eta azken buruan administrazioari euskaraz funtzionatzeko aurrera urratsak egiteko bideak guztiz galaraziz. Azken epai hau beste askoren uberan etorri da, urdarraldi judiziala esan diogun horren baitan, eta azken eta martxoko aktualitatearen parte izan da Uliazpiko epaiak ekarri duen berritasuna, nolabait erdi-zerdi jotzen diolako orain arte Euskal Autonomi Erkidegoan egin diren hizkuntza politiken ildoari. Alde horretatik, euskalgintza oso kezkaturik dago, eta horren ispilu izan da martxoaren 24an kontseiluaren batzar nagusian bazkide guztiek euskalgintza askotariko honen eragile askotarikoek aho batez onartu genuela oldarraldi judizial hau salatzeko adierazpen bat. Adierazpena ordea ez da salaketa hutsera mugatzen. Horrekin batera, iragarri dugu, bilera erronda bat hasiko dugula, eragile sozial eta politikoekin, hain zuzen ere, hizkuntza politika sendoen premia horretan, adostasun sozial eta politikoetan sakontzeko eta jauzi hori egiteko bideragarri diren itun sozial eta politikoaren bila. Baina guztiak ez dira albiste txarrak izan. Martxoan bertan ikusi dugu, hilaren 23an zehazki, nola hego Euskal Herriko milaka gazte, milaka ikasle kalera atera diren euskara aldarri hartuta. Zehazki, hezkuntza euskaraz izan behar da lelo hartuta. Hezkuntza euskalduntzeko bide izan behar duela aldarrikatuz. Ipar Euskal Herrian ikusi dugu nola beste borroka batek eman duen lehendabiziko fruitua. Azterketak euskaraz dinamika jarria zuen martxan sehaskak, denbora luzez landu du eta ekarri du behintzat lehendabiziko fruitua. Aurten brebeta euskaraz egin ahal izango dute ikasleek. Ez da amaitu, oraindik basoa falta da, baina ez dugu dudarik izango dugula laster horren berri ere. Hain zuzen ere apirilaren 22an izango dugu borroka horretan beste urrats bat egiteko bidea. Sehaskak eta Ipar Euskal Herriko euskalgintzako beste eragileek deituta manifestazioa egingo da, batetik azterketak euskaraz hori osotasunean gauza dadin, baina bestetik euskalgintzak eta euskararen biziberritze prozesuak aldituen ezinei erantzuteko beste hainbat aldarrikapeni erantzuteko. Nola ez, kontseiluak han ara joateko deia egin du, han izango gara eta gonbitea egiten dizuegu guztiei zuek ere bertaratu zaitezten. Dudarik gabe badugu zereginik aurrera begira ere. Elkarrekin egin behar dugu bidea eta elkarren berri izateko segi gaitzazue gure sare sozialetan.